eta halako batean elurra urtzen hasi zen. Noiz argitzen du egunak, eguzkia hendaia atzetik azaltzen denean gorri eta borobil, edo ark bidalitako lehen argiak iluntasuna urratzen duenean. Noiz hasten da gaua, eguzkia jaizkibel atzetik ezkutatzen denean, edo lehen izarrak ikusten ditugunean. Parekidetasunaren aldeko borroka honen bukaerak noiz du hasiera. Iraingile nagusia zure ondotik pasata iraintzen ez zaituenean, urtetan agurra aukatu dizunak burdindegiaren sarreran zuri eta ez beste inori egunon esaten dizunean, irainak kaletik eta ikastetxetatik desagertu eta soilik sare sozialetan botatzen direnean, kuadriletan bi jarrerak batzen direnean, edo gauean txosnetan edozein uniforme daramaten gazteak jaizkibelekoekin elkartzen direnean, lekukotasun bat besterik ez den liburu hau plazaratzera ausartzen zarenean, hasia ote da bukaera.